torregaz, farolagaz, jote zan. Gortara. Bai. Gortara batez bere, ez da? Gortara tekitutera. Seguritza bat izan zen, kandela airean erotea, peligroso. Bai. Garera, sostenidu berizin juzu. Sostenidu. Eta na, beraleko jusartze zetun, eta kandela zueta. Edo eskaitxe mini. Bai. Hor farolaka. Farolakaz. Gaur bere segidu ikitute leku batzutan. Eleganteok, leku baina ez da. Lengoak zelan izaten ziren? Kristeldunek izaten ziren bere? Bai, kristela. Jalatantzeko. Bai, leo kristel eta atetxu irileko, erdin kandele miteko lekuet, eta kandalerri gara guzti behar notesan. Bai. Eta kristela garbitu, argillasune pasadekin zarri. Eta kandelak non erosten zendu esan, orduan? Hemen bogin diferenteetan, ferreteriz, honetan, bai. Honetan, ojalateruek. Atean eskaintze mintzuk izan saltzeko esposizioan egitea atean.